Eguraldia, maravilloso. Egiten du eguraldi ona eta izetsua da, osake, ondo. Giroa, pues, hasieran pentsatu dugu jende gutxi, baina, bueno, bado animatzen ja, azten direnean dantzak eta gero ja, paellaren aurkezpena eta ja, azten daia girotzen asuntoa. Eta giroa momentuz, ona, oso ona. Ikusten dugu, ez? Ondo. Zeruko odeiek eguzkizpiak, dagoeneko ez da dituztenean, inguruko aurren algaraketa, irribarreak malko bihurtzean, bakardadea desarkatzean, nortasuna desagertzen zaigu, non gorde zen una bestiura. Unei eskor horretan, ezer ez dagoenean, galerak izango dira, pausuak gure bidean. Unei eskor horretan, ezer ez dagoenean, galerak izango dira, ega da zerua. Kuadriak dekoguz toldoetan, 350 gutxi gora bera, kalkulatu dugu. Jendea, kanpoko jendea, ez dakigu. Ez daudenean bihotz taupadak, utxean eroso bizigarenean, orduak arrastaka doaz eta demora ezintasun sentitzean, ate guztiak isten. Aurten etorri dira Euskal Telebistakoak egiten programa hori, non bere saltzan edori. Laberintoak itotzen gaitu, non gorde zen una bestiura. 30.000 lagun juntatzen dian toki bat, nik uste Euskal Herri guztien ez dago alako herri bazkaririk. Ez dala existituko nahi eta bakoitza berien behar duen, eta gure horta etorri geha, ez da, Ibar? Bai. Baina, bueno, guk egite esan emondo buelta bat, baina ez da egitxe hori bada, leyenda urbanua dan edo, kontaten gaitxue beste ondinoko amendik kanpo Bronx deitzen dane gune bat hola, da hori, bueno, espektatiba guztiak apurtu itxen da bezala. Baina taldiak nunbait guk peligroso xamarrak ikusten gaitu Bronxea juteko bertan gatuko bildurrez edo, eta ez gaitu ere eman doa indik. Espada bepa iruteko berton eomiko. Da horretza, iesin nahian, haber jute gehan baina. Festa gastronomiko importantenetako bat da, hau Bizkaian izango da, Euskal Herrin zesanek ez. Eta, izena beti, ni hemen aldamenen bizi izan du nintzen gaine urte batzutan, eta beti entzuten nuen etortzeko goz, da urten eukide aukera honea etortzeko. Eta, bueno, ia zerrateatzen da gero emaitza, baina, bueno, behintzat giro paregabia, egun paregabia, jendia zesanik ez. Getxo eta inguruko kalgortako jendia eta zoragarri tratatzen nahi zaigu eta bueno, hortan segiko dugu pixkat. ETV baten asteazkenez gaueko 10:04 10:10. Bueno, 10:04 ordu ofiziala, baina bai, horri izango dezue zuen herria telebistan ikusteko aukera eta gure gorabehera danak ikusteko aukera. Azkenen, norbere saltxan hori da, ez da errezeta bat eta kirua, baizik eta gure saltxa ere horri ikusiko da, ez Ipar? Hala, uste dut egin. A ber, aste bi barru ikusiko. Sekretoa, saltza honain, kaldu honain, mengo barazkiak eta produktuak erabili, eta
Bai, azkeneko urteetan eratu, amarretan, azkeneko 3 urteetan, 9. 8. eta 11. Holan, así que aurten hori hobetzea espero dugu. Paella itea oso errezak, sekretuakin asmatu beharrek, eta kuadrilean sartu, sukaldari hon bat. Guk hoxe indio, eta guk etxeuna behitu eta animatu sukaldaria. Guk horre esku sartu ez, urrutei bixia bazpare, bakitze. Sukaldei bakutzak bere sekretua izki. Eta orduan, aldan urrutina mantendu, oidek sekretua, aldan urrutina mantendu eta utzi lanian eta animatu tarteka. Sahardoa eman, sukaldat jai, Sahardoa eman eta aukera pixka pintxo harrak eta hola, mantendu guztu euki. Earkia iz, animatu, oidek sekretua, paella hona iteko sekretua. Egon naiz, aitagaz etxean paella egiten, opari bat izan da, urtebetetxe oparia, así que, ondo. Gure espektatiba da ondo pasatzeko eguna eta ia mantentzen baden horrela. Aurten lehenengoz gaude hemen zaharren aldean eta paella egingo dugu, guk. Eta, gure kuadrillako batek eta berari gorroneatuko diogu. Gaude gu gazten aldean gaude, gu ez gara intzarrak. Eta hori 8etan etorri gara gauzak kargatzeko eta paella gure hartan egingo dugu, nik ez dut gauza handirik egingo, baina behintzat guretik jango dut, zeo zer. Paella hor daukagu materiala, baina ez dakit norbait egongo den sukaldatzeko edo hor geratuko den.